Ezinbestekoa da berrikuntza modu egituratuan kudeatzea. Etengabeko hobekuntza edo berrikuntza erradikala izan da ere. Kudeak eta egituratu horrek erakundeko eremu guztiei erantzun behar die. Teknologikoak, produktu eta zerbitzuak, merkatuak, negozio ereduak, prozesuak, metodologiak, kudeak eta sistemak, eta abar. Erakunde aurreratu batek berrikuntzarako helburuak eta estrategia zehaztu beharko lituzke. Eta testuinguru egokia sortu behar luke. Pertsonek arriskuak beren gain har ditzaten, ekimena izan dezaten eta berrikuntza ekar dezaten. Era berean, teknologiek berrikuntzarako daukaten potentziala baliatu behar lukete. Baita inguruneko beste pertsona eta erakunde batzuena ere, eta ideia eta proiektu berritzaileak kudeatu behar lituzkete horiek gauzatzeko. Berritzeko gure helburuak eta estrategia nola zehazten ditugun. Horretarako, hau egin liteke. Estrategia orokorraren ildoan, egungo erronkak eta etorkizunekoak identifikatu berrikuntzaren estrategiarako erreferentzia izan daitezen. Berrikuntza zein eremutan landuko dugun identifikatu. Helburuak, jarduera ildoak eta haren garapenerako baliabideak ezarrita. Eremu hauek izan daitezke teknologikoak, produktuak eta zerbitzuak, merkatuak, negozio ereduak, prozesuak, metodologiak, kudeak eta sistemak eta abar. Berrikuntzaren kudeaketa antolamendu ereduan txertatu, erantzunkizunak, adierazleak eta abar identifikatuz. Kudeaketa eredu honek hurrengoari dagokio. Arlo, prozesu, negozio unitate, mini konpainia eta abar. Helburu erronkariak ezarri. Kudeaketaren ikuspegi, egitura eta kontzeptua birplanteatzeko. Ohituretatik aldenduz eta pertsonen sormena eta berrikuntza pizteko. Sistematikoki identifikatu gure sektorean egon daitezken metodologiak, teknologia eta konpetentziak, eta aztertu guk ditugunak ea erabilgarriak izan litezken beste merkatu batzuetan. Berritzeko barne testuingurua nola sortzen dugun. Horretarako, hau egin liteke. Konfiantza sortu ekarpen desberdinei eta pentsamendu kritikoari dagokienez. Eta erronka edo desafioak bultzatu, sormena pizteko eta ideia berriak sortzeko. Pertsonei erraztasunak eman, beren denboraren zati bat arakatzen, gogoeta egiten, ideiak ekartzen eta proposamen berritzaileak lantzeko. Bakoitzak dituen gaitasunak eta interes pertsonalak baliatuta. Lankidetzarako gune formalak eta informalak sortu. Hala nola, elkartzeko guneak, topaguneak, foro virtualak eta abar. Pertsonek aukera izan dezaten elkar eragiteko eta ideiak ezagutza eta gogoetak trukatzeko. Sormena eta berrikuntza sustatzen duten metodologiak eta tresnak erabili. Teknologian eta digitalizazioan oinarritu, berrikuntzarako baldintzak, inguruneak eta testuingurua errazteko eta mesedetzeko. Jarduera berritzaileak, ideiak, proiektuak eta emaitzak zabaldu eta aitortu formalki eta informalki. Baita espero zen emaitza lortu ez denean ere. Gure ingurunearen ahalmena nola baliatzen dugun berritzeko. Horretarako, hau egin liteke. Berrikuntza irekia erraztuko duten mekanismoak garatu. Ideien ekarpena eta trukea bultzatuta, bezeroekin, hornitzaileekin, ikerketa zentroekin, beste sektore batzuetako erakundeekin, adituekin, jendearekin oro har. Garapen zientifikoari eta teknologiari buruzko informazio garrantzitsua identifikatu. Gaur egungoa zein etorkizunekoa. Eta aztertu eta ustiatzeko metodoak izan. Aliantzak ezarri, bezero, hornitzaile edo beste erakunde batzuekin, bereziki gai direnekin berrikuntzak egiteko merkatuetan, produktu zerbitzuetan, metodologietan, teknologian, ingurumen digitaletan, prozesuetan, kudeaketa sistemetan eta abarretan. Eta horretarako, ezagutzen eta esperientziaren osagarritasuna bilatu, kostuak eta arriskuak partekatu eta abar. Gure ohiko lan esparrutik kanpo dauden eremuak eta jarduerak arakatu.
ikuspuntu berriak emango dizkiguten planteamenduak, ideiak, esperientziak eta abar bilatuz. Ideia eta proiektu berritzaileak nola kudeatzen ditugun. Horretarako, hau egin liteke. Prozesu metodo bat eratu, ideia eta proiektuak modu egituratuan jaso, aztertu, ebaluatu eta lehenesteko. Eta gero, horiek garatzeko berrikuntzarako proiektuen bidez. Aurrekontuak ezarri jarduera berritzaileetan inbertitzeko. Jakinda, berez ez dela ziurra inbertsio horiek itzulkinik ekartzea. Berrikuntza proiektuak sistematikoki kudeatu. Talde espezifiko eta pluralekin, horiei denbora, trebakuntza eta beste baliabide espezifiko batzuk emanda. Egindako proiektuetatik ikasitakoak aztertu eta ondorioak atera, etorkizuneko proiektuen eraginkortasuna indartzeko. Praktikarik onenak partekatu proiektuen taldeen artean. Berrikuntzan dugun esperientzia kanporantz errentagarri egin eta gure jabetza intelektuala zenbateraino babestu behar dugun finkatu.